Kaixo, ari gara sinadurak biltzen, Iruñeko irisarreretan, Iruña ere agertzeko eta ez bakarrik Pamplona. Ari gara bilatzen, Iruñea jartzea hirira sartzeko paneletan, bakarrik jartzen du Pamplona. Sinatuko zu, bai. Ari gara sinadurak biltzen, parlamentura eramateko eta argazkitxoak egiten. Da argazkia ingozu, eskerrik asko, hortxe haukazu, bai? Argazkiak egiteko eguna hemen Iruñean aldarrikapenak kalera atera dituzte euskera eta Nafarroaren eguna ospatzen dela aprobetxatuz. Hako zerbait eskatzeko ez da egun txarra abenduaren 3 euskeraren eguna. Ez, azken batean Nafarroaren eguna da, hiriburuko egunare bai hortaz. Nolako harrera izan duzu jendearen parte? Oso ona, askok harriduraz esatute, baina ez du jartzen ohartu ere ez, eta beste batzuk ordea, bazen garaia, bai, nik beti ikusten dut, eta hau ja aldatu beharra dago. Detalle txikia dela esan daiteke? Ez da txikia. Oso oinarrizkoa den hori, euskaraz egotea ez, bertako hizkuntzan, gure hizkuntzan euskaraz egotea hainbat kontu, nahiko ohituta gaude tamalez, bakarrik espainolez jasotzera askotan, eta ez dakit nola ikusiko duten guk geuk ez dugu ongi ikusten, eta horrexegatik ari gara honekin lanean. Sinatu eta argazki egin duzue, beharrezkoa ikusten duzue kartelak, seinaleak aldatzea? Bai, beharrezkoa da, zeren gaurko egoera Nafarroan da lotxagarriena. Baina, guk badugu indarra eta badugu kemena eta aldatuko dugu. Nola azalduko genioke, norbait Iruñera sartzerakoan euskarazko seinalerik ez du aurkituko? Pues ez du azalpenik eta obsesio hutsa da. Nahi dutena da izkutatu hemen dagoen errealitate bat, hori da argi eta garbi egin nahi dutena, eta bai, gaur aukera dago sinatzeko. Sinadura bai, baina argazki bat gero sare sozialetan da ibiltzen. Hoi da, iruditzen zaigu, sinadura asko eman beharrean egoten gara herritarrok hainbat konturen bueltan. Eta nahi genion honi pixka bat bizia eman, ez? Paperetik arago jendearen aurpegia eta irriparrea ere jasotzea, honek berak guri sortzen digulako poz hori eta hori adierazteko. Iruñeko irisarreretan, Iruña ere agertzeko eta ez bakarrik Pamplona. Desagertuak gaude eta nahi dugu benetan agertzea.